Kaixo, guk ondo mitxilanako ikasle gara, eta honetan datza gure iritu hiriko proiektua. Gure proiektua ekintzak egiten behintzen da, eta gure helburu nagusia gazteen ekintzen bitartez ikastea da. Proiektu hau horrera eramateko sare sozialen bitartez informazioa zabaldu dugu. Proiektu hau hobeto saltzeko horrengo informazioa salduko dizuegu. Proiektu honetan parte hartzeko aplikazioa instalatu eta erregistratu beharko duzue. Eta honela hartuko duzue parte proiektu honetan. Ekintza ezberdin asko daude, adibidez, zuhaitzak landatu edo kaleko zaborra jaso. Ekintzaren eta gero aktivitatearen arabera 80 kultura hasiak dituzu. Puntu hau eta ropa aldeetan, janari denetan edo kultura bono batean gastatu ahalko duzu. Proiektua gozoka bada. Aprobetxatu eta gustatu gure mundua. Espero dugu gure proiektua oso ongi izatea. Eta aurrera eraman ahal izatea. Ezkertinak!